Beldur akuariumean. Tan, tan, tan. Eskolan gaude irakaslearekin akuariunera joateko prest. Akuariunera goaz. Yupi! Ze ondo! Super txupirrek eta txupi! Bai! Guai! Akuariunera iritsi gara. Oso ondo! Ondo! Ze ondo! Yupi! Orain balearen ezurak ikustera goaz. Guai! Yupi bai! Eaz zen olako tamaina duen. Venga! Yupi! Karak! Begira ze ezur handiak. Bai, oso handiak. Ala! Oso handiak dira. Begira, eskeletoa. Begira umeak, meduzak dira. Bai, oso politak. Hala, ez dut inoiz hori baino gauza politagoa ikusi. Ez dit beldurra ematen. Niri bai! Kristala apurtu da. Karaz! Laguntza! Ze beldurra! Kras! Nire baloi arambururena. Ama! Nire ilea! Bainu jantzi bat hartu behar nuen. Egileak! Jose Mari. Zara. Naikari! Katerin. Eta Aitor!